Esango zenuke orduan euskarak ematen duela balio erantsi bat lana bilatzerakoan? Dudarik gabe. Bi profil antzerakoen artean, batak euskara izango balu eta besteak ez, noski euskara duenera joko genuke. Beti. Enpresa pribatuetan ere bai. Bai, eta gure kasuan nabaritzen dugu, azken urte honetan, euskaraz eman diren lanak gehiago izan direla. Eta gehiago izango dira ziurazki. Bai. Eta etorkizunera begira, zer esango zenuke, ze gaitasun izan beharko lukela etorkizuneko langileak edo lan munduan sartzera doan langile horrek? Kontestuaren jakituria, jakin behar dugu Euskal Autonomia Erkidegoan enpresa gehiena txikiak direla. Enpresa txikiek ere badituzte gauza on pila bat, malgutasunean adibidez, oso erraza da erabakiak hartzea eta gauzak aldatzea pertsona gutxi daudenen enpresetan, baina bestalde ikusten dugu hautagaiek normalean badaukate enpresa handi ideia hori, eta nik uste dut jakin behar dugula hemengo enpresa gehienak txikiak direla, eta horrek aukera pilo ematen dituela, baita profesional moduan hasteko, ze horrek, ez dakit, uste dizu bide bat ere hasi ahal izateko enpresarekin batera, eta bestalde nik uste ere freskotasuna ez dela galtzen. Horrek, bideratzen digu, nik uste dute oso profil anitzak eukitzera ere, eta polivalentzia hori benetan gauzatzera. Orduan, besteengandik ezberdintzeko, zein aholku emango zenuke? Besteengandik hautagai moduan desberdintzeko, esango nizueke zuen burua ezagutzea, ahalik eta hoberen, jakiteko ze gabezi dituzuen eta horietan lan egin ahal izateko. Eta balio erantzi moduan, nik uste dut gaurko gazteetan asko apreziatuko genukeela konpromisoa. Ze gertatu izaigu, azkenean fitxatzen dugu norbait, elkarrizketan jende guztia da oso konprometitua eta gogo asko ditu, baina gero igual hasten da enpresan lanean eta irauten du iztagit, 8 hilabete, hasi dalako ja beste gauza bat bilatzen, eta horrek ere, norberaren balioa jakitea ez dago gaizki, baina niretzako konpromesua da garrantzitsuenetarikoa.